Imanol, prest, bigarrengo platera egiteko, eta horlako arrai aukera edukita, aukeratu duzu, zein? Xapua. Xapua. Itxas xapua ingo dau. Zagardo erara. Zagardo erara. Erki ba, osagaiak esango izkizuet. Itxas zapoa, arrai zalda, baratxuria, perrexila txikituta, oliba olioa, esne gaina, zagardoa, txirlak eta gambak. Osagaiak esan ditut eta prest hasteko. Basiko gea xapua garbitzen. Hori da, Ikusi den etxian nola garbitzen den. hori da. Hau garai Hau bat... kilo eta erdikoa izango, gutxi gura bera, ez? Bai, Hortxe bai, bai, hortxen ibilikoa. Bai, Garai batean oso itxusi ikusten zen arrantzaleak eta berriro itxasola botatzen zen. bai, Garai batean ez zen jaten hau. gara zezu, bai. Zuk arkonetan, bueno, azalak eta bota ingo dituzu beniko, saldauekin da arraiura iteko. Buruakin eta zurra. Arraizo behar bat iteko, eta ez da, Hemen, pananki egiten da, Bai. Listo, horrela, soikan, azala, Bai. Habilidadia. eta buruan izkeo egiten da, agaiak endu, Bai. azala kenduko du, eta nan bezalerantik heldu, eta deu burua garbitua zaldeiteko. Eta hemen nahi ezkeo, Masaila. karrilerak atetzen dira. Hori da, bai. Hortxe, masailo jeke, arki jo prejituta jateko ere goxo asko bat, ezta? Bai, Hordan aragila. hemen da. Baina, bueno, Ba, gaur entzatu tokatzen hori atiatzen gini. Bestela hortikan aukera, hau eta nan atako txu solomak. Nan ingo du, salsa, ingo dugu aukendu. Bestela erretzeko osua, beltza, xapo beltza da. Bai. Hoxe. Iepa, Epa. Zuk aukera izango duzu alpor maiorra ere esteko, ez? Netze zan zuk lau bat antxen bertan zaude, Bai. baina ez dakazu kantidade handiak erosi berrikan, ez da? Batekin hitzein, bestekin hitzein. bai, zu bai, ditzen da, baina bestela kajak azaltzen da. Kajak azaltzen da, ez bentzak hori arreixo, Bai. ez da? Prezio ze, hobeto. Bai, maiorista hartzat eta, Bai. Zukoan honetan zuzenien erosi eta listo. bai, bueno. Nan ingo du solomoak atea. Itxasapo dakana ona da, behin, hola, bi lomutan, hola, ebaki ezkeo, ez da kale zur txikikan, da ez errez. Ez. Hori da, Batin ingo izango dau. hori da. Ingo dut supreman atera, Da, hola, inklinazio pixetekin. Bai. Eta Izena Xapo- dotoria, nola zan izena dotoria, ez da nizu? suprema. Suprema. Eta gelditzen da, txapua zazpia zala dauzkat. Eta hor gelditzen zizkigu. O bestela inleiteke liburunde bai. Ah, hola. Takoan bezala, ez da? Hola, xin zabal. Hola, xin. Aragi bizala pixkat jo, Bai. berriro besteri. Abitu. Taldima, azala, Bai, bitik bate baki horrela, eta listo. Bestia, erdibirien utzi, tego zapaltzeko. hori da. Jarki. Nengo du berriro. Suprema, kasi du izena. Hori frantzesetik etorriko da izen hori, ez da? Ez egit, zukaldean beti ikusi dugu. Suprema, hola, xerrak eta izuki jai eta izuki jaumatu egin dugu Bai. batitze jo. Gezurra duridi, baina zazpia zalditu. Zazpia zara. Bueno, listo. Listo, ba, prest. Nan gatzatu ingo dau. Bai? Hori da. Platasko bat. Bai. Agundo? Bai, hoxe beha. Vale. Gatzabila mota. Hori da, bai.
zuk adibidez, eguneko menua ematen duzu egunero, eta itxasakoa jateko aukera bada eguneko menuan? Batzutan bai. Batzutan bai, ezta? Batzutan bai. Gomunien etortzen manin bada, ba, bueno, Lan udaran arre guztia galestixe marra da, baina... Bai, hori da, bai. Gio eguarri diala eta bat, baina bai. Hori da, baina, bueno, aukeran nola bertatik Bai. berta zauden, ba, beti suertia hortan bai, ezta? Alde hona ite dugu. Hori Baina bila beti arreian bat jartzen dugu. Bai. Eguneko menu. Hori piztuko dugu, olio pixkat jarriko dugu. Bai, jarri zazu olio pixkat. Bota lasai. Bai, ni lasai botatzen baina, honek gutxi botatzen baina. Bestela muturra ireki eta listo. Tak. Eskar botatzen. Bati baino gehiago iriki golik eritzake. Bai. A ver, Bitu. bat txurila. Bai. Zen, txikitu ondo. Hori, zuk merkatuan bertan dakazu jatetxia, ez? Bai, biharengo soia joan dago. Bai, binko bertatik argi ikusten da dana. Bai, zera, muellia, nola azaltzen den. kamila deskargatzen lekua. Hori da, bai. Eta gero maiurista daude aldameneko, bueno, aldamenia daude. Bai, Beste hori da. pabelloi bat eta dauke bakoitza bere postua. Hori da. Hor movimentua eguardi bitartien izango da. Goizian goizu hasi. Goizean goiz, ja, Goizo. zazpitako ja batzutan bukatu askotan. Bai. Goizean goiz guk eta bana irikitze dugu lautako. Baitako. Lan batetan behan du xo. Mhm. Lauterditan, opostak lauden gutxitan. Autordi bagora bera, ez da, Bai. no? Berandu xo dire. Baina horien notatzen da, nabarmentzen da. Hori da, bai. Bueno, piztua Ba, dago. pixkat hori da, bai, gorrituko deu. Eta gero, Hau xafla irinen horiek, pasako dugu. hemen irinen. Laban Bitartien uretan pastetik, pasako dugu. bai. Bueno, Estazia gorritzen, baratxurila, Bai. Listo, barrura. Behar dugu Hor trajitzu baxen. pixkat. Bai. Olore pixkat eman, ez da? Bai. Bezala osila gelitzea. Bai. Bai, hori askotan lehatza saltzan da jartzen duen bezala, lehen da biziola pixka gorritu eta gero bota. Bai, hori da. Bai, hartu txurila, Bezala ozagat, osila horrela. hartatzea. Hori da. Erki, zati hauekin ondo, konforme. Hene horea. Bai, Bueno, ondo. Lehen hori hori da. gutxet. Zer nahi zu, bueltak ematia pixkat? Bai. Mandi pixkat. Bai, utziko dut, eta Utziko listo. dugu pixkat eta gero Hori da. buelta ematia. Hori da. Hori da, pixka gehiagi gorritu gabe baratxuk ja. Kenduko jo, berotezuna guztiak antxardo egin, gizu eso. Zagardua, Hernanikoa o Astigarrakoa, nundikan ekarri duzu? Hernanitikan o Astigarratikan? Ba, astiarra guadala ustez. Bale, ba, ondo ba. Jakiteko. Bueno, ja... Hoxe pixka gorritu eta listo, barura. Honek reduzioa ez duen behar gehiagire. Ez. Zete, sardua bestela zoko guztu hartzeu. Hori da. Eta alkola gutxi dauka sardua. Bai, pixka irakin da listo, ezta? Bai. Zai harra, bai. Bai, sardua. Ogi egiten un sagarduekin eta zoko guztu emate zian. Arduekin atatzen kolore politia eta Bai. guztu egia. Sardua zoko guztua sartzeu gehiagi arrezka. Hori da, orain aitatu du ogila, eta bera pastelero zona da, eta ogila egiten ere abridozua. Eta egun hauetan oie pixkanaka ikusiko ditugu errezeta Bai, guzti hori da. horiek, ezta? Bai. Hori da. Ni pasteleroa kozinero naiz 33 urte, baina Bai. gustatu intzai beti eta Zaragozan lan egiten nien pasteleri batea juten itzan Ikastea. ikastea debalde ikasteatikan, truke. Ondo. Eta momentu honetan oso ondo etorriko zaizu, nolako zaiak ematen dituzun, zeuk egiten dituzulako, Bai. Ogila egiten nun Irunen klasek ematen ditun jatetxean. beira. Bai, baina eske honi meniteko fermentazio denbora asko Bai, behar du bai. eta ezin da. Hori da. No, gutxien zaitatu zuma gauza azkizun egiten, ez da? Bai, Hori da. bueno, Bai. beste urten, Claro. salda pixka bota jau. Gaztetatik anazita, ez da? Bai, amase urte egin, Pixkat indartuko dut. Martin Etxeberri egin. Ja, 84 urte, hori Bizi da. ditxo. Bai, ondo gaine, oso ondo. Hemendik musu Eskuminak, aldean duzu zure bai. maixuei, bai? Hori da, eskuminak. Hori da. Listo, gorputz hartzen nahi da pixka saltza, eh? Bai, Hori hartzen da? da, gorputan jarriko itxku Zer nahi zu? gambak eta txirba Gambak batzuk. ondo? Zenbat, Bai. lau bat nahiko? Bai, lau bat ondo dago. Hori da. Eta Hainbeste ekarri dituzu, lau gutxi iruditzen zan. neri merkabiazunen eman diete, Baitu, bizi-bizikan. bai, Eta zenbat baitare lau? denetik pixkat, Hau bai. eta hau, eharra ure bai. Listo. bai, jarri barrun. Almejak barura, ez da? Bai. Hola xe.
Galanta. Gambak txuiten gutxo. Gorputza, Gorbutzer, Bai, erdi bazala. bai. Hori da. Ba, eskuela jartzeko jateko, orduan. Hori da, bai. Horixen, behin ekarri ezke horrelako erakusketa erabili, Bai. ezta? Han eman diete. Bai, Bai, zenien nonean atorrela, eta bueno. Bitu denen zer artean detalle? Batzuk gaur bat, beste gauz bat. Aizu, Denen pentsatuko artean. doa, gontxen aziberria eta listo, eskatzen, baina bueno, publizidadia egiteko, ezta? Ez bali eskatzen ez dizu ematen. Hori da. Ba, eskerrik asko eman, Bai, ba, mil esker, hori Mil da. esker, bitu hemen daude, esan eta ekarri egin ditu, bertan. Lan hau irikitzen denien txirrak, ja ina dago. Tapatingo deu, Bai, suebe bajun, ondo dago. Eta Listo. hemen daukau. bitartian, hori da, Eh. aitatuko ditugu, hemengo, a ber, abek, zautarranxkak, Otarranxkak. Hau, berdela. hau berdela. Bai. Hau... Salbera. Salbera. Salbera hau da, ondartzan egoten dana, Bai, Hori da, hondarrazpilan. Ankien normalin Oh. umiek eta trepatzileena, bai. Osa, Miraina. bizikan da honien gaiztua, eta gero behin nola da honien jateko goxua, ezta? Bai, pintxua mengo jenu gitze bai. Bai. Sardinak, nan atope da bitzate, nan Bai, atope, harrapatzen. bai, hori da. Sardinak, Bai, galuxia utzi eta guan bai. sardinetan, bai. lanpernak ere bai. Lanperna arrazkoak, itxasapoa, pixka txikillo. Itxasapua, txikixua. Hemen zea, Txangurrua. bai, txangurra gu buia ditzen dio. Buia, Bai, gu txangurra zentoile txangurra hori. Eta hemen, Hau, oiarra. oiarra, bai. Eta hemen zeak, labana Labanak, hori da. hori da, bai. Lehatzare, bai. Hemen. Bai, lehatza Lehazburua, bado, bai. Dinko lehazburua. tapatua dago, baina... Bueno, baina, geho, hemen burua, baina oso ikan ekarreko zinun, ezta? Bai, Gorputza hor barrura. hor behien Bai, daudena. txirlak ere bai, eta daletik, listo. Eta hemen txitxarrua. Bai, txitxarro Txitxarru para ere bai. Daletik, ekarri dezu, Baita arrainare, limunzkoa, Limoizko ere bai, bitu ize xalaua, hori da. Zeuk eginda? Bai, almeja bezala, Bitu. nazita kangrejo bat bezala, eta hemen Hori arroi. da. Dekorazio pixkat. Dekorazioa. Oso ondo. Eta hau bela dago ina da. Bai. Fiskatillo, hola xin ondo? Bai, ubelexen ina dago, ja. Belexen. Hori, hau bukatu zaionko geha eta listo. Hala, zitxura dakan, Manol? Bai, aber hona dagoen, bai. A ber, hori, egontxe esan dut. Zuk aurkeztu platera, eta nik emango izut biztu bueno. Bueno, ja bukatu da, ina dago, almejek irikia dago, eta nan perejila pixka botago jau. Bai, bota ba. Eta ban, ateratzeko, Oso politik da. eharki. Honak. Nan ateko rau platera eta. Hori, hemen gainean jarri zazu, lasai. Eta tramankulo hauekin, Bai, atea. hemen zein, ondauen instrumentuak eta. Hori da, lehena biziko eguna. Bihartikan aurrea, listo. Hau jarko dira tonela dotore, burua bere gorputzaken, Eharra almejak, Itxerlak. Bai. Saltza pixkat. Bai, ego kontuz honekin, hori da. Kolapillo ingo, Bai. Hau, almeja hori jarri dezu. Ez? Ez, nik uste. Bikineko? Bai, dena jan berra dezu. Bueno, bikineko. A ver, listo ba. Listo, dotoria platera, A ver, Hemen. gustokoa dezu. Hori da, itxasapoa zagardo erara. Gure xefaren azken ukituak, itxasapoari azalak kendu eta zatitu. Zatiak gatza eta irinetatik pasa. Baratxuria txikitu eta oliotan zuestitu. Itxasapu zatiak ipini. Zagardoa bota eta irakin. Arrain zalda gehitu. Txirlak eta gamba zurituak ipini eta guztia zuestitu. Perrexila txikitua gehitu. Listo, Imanol, daztatzeko prest. Eta hasiko naiz, txirla ederra dut daztatzen, ezta? Jo, Hasiko naiz, atzetik aurrea. Guztezu esteloa erabili ez den gaina, baina eske kolorea niko politxa dut. Hoxe esan barizuna, hasieran osagaietan esan dit ez gaina, baina ez da zuera. Batxuria batzutan beste kolorea temateo eta... Bai, hori bazpanek arrezu, ezta? Bai. Baina gaur ez debe erabili. Ez, mira, ze Hori da, kolore politxa bai, duen. hori da, bai. Hola, xen. Hacemos saltza. Oso goxua dago, bai.
Zea, itxasua dakan, hori gortasun hori, baina, onda. Eta zapo beltza dela. Txurien biharre, txuria ur gehiago botatzeu, beltza hobia da. Bai, Arai are ura gorragoa. gehiago mermatzen da normalian, ez? Gehiago mermatu, Bai. eta gustu honek gehiago du. Hore, bai, indartzuo da, ezta? Bai. Hori da, Arroketan ibitzen delako, eta bai, nire beltza aukeran gehiago gustatzen zait, bai. Gaurko bi platerak egin ditugu, eta joan baino lehen, esango deu, nun duen jatetxea, ezta? Oiartzunen, Merko Oiartzunen, hori da, bertan? Legez, terrenoz, errenteria da, baina Bai. Oiartzunen esate du jendei, zati Oiartzunen irrantzian atze du, baina Bai. errenteria da. Hori da. Eta, Eta telefonoa nola da, erreserbak egiteko. behatzi lau iru, lau behatzi, iru utza, bi utza. Justu dakizuzuk etxeko telefonua, eh? Otxura faltan duztu deitzen norbere. Hori da. Baina ikusten zuen hortzen behian jarriko dugu telefonoa ondo. Hori da, lehenengo saioa egin dugu, gaur lehen da biziko eguna, eta bihar lasai joango gea, ezta? Bai, ala, espero dut, espero dut. Baina gaur ondo moldatu Bilar gea. Tailandako gauzakin etorriko gea. Hori da, bihar Tailandiara goaz, baina gu beti hemen txorienen. Bihar arte, Bilar izan. arte, karrik asko.